Nafarroako merkatu tentsionatuko zona deklarazioa. Nafarroak 21 udalerri izendatu ditu modu ofizialean merkatu tentsionatuko eremu. Izendapen horren helburua da prezioen gehiegizko igoera geldiaraztea eta etxe bizitzen eskuragarritasuna hobetzea. Eremu horren barruan biltzen da foru komunitateko biztanleriaren ia 60%. Etxe bizitza eskuratzea bereziki zaila den eremua da. Eremu horretan azken urteotan etxe bizitzaren prezioa kontsumo prezioaren indizearen gainetik igo da. Edo familiek dirusarreren 30% baino gehiago alokairura edo hipotekara bideratu behar dute. Izendapenak 3 urteko indarraldia du, eta aukera ematen du erreferentzia indizearen bidez alokairu kontratu berrien prezioak eta errentari edukitzaile handien kontratuen prezioak mugatzeko eta kontratuen luzapenek kontratu baldintza berberak izateko. Horrez gain, egoera irauli eta irtenbideak bilatzeko Nafarroako gobernua zenbait proiektutan lan egiten ari da. 1. Merkatu tentsionatuko eremuetarako neurrien plan orokorra. 2. Plan espezifikoak udalekin eta toki erakundeekin. 3. Landa eremurako etxe bizitza plana. Tentsionatu izendatutako eremuaz kanpo dauden 5.000 biztanle baino gutxiagoko entitateentzat. Plan orokorrak 56 neurri aurre ikusten ditu, 4 jarduketa ildotan. Neurri horien bidez, alokairuaren prezioen igoera geldiarazi nahi da, eta pertsona guztiei lagundu nahi zaie etxe bizitza eskuratzen. Hauek dira neurri nagusiak. Eskaintza. Alokairu eskuragarrirako formula berriak finkatzea, laguntza sistemaren gaurkotzea eta hobekuntza, etxe bizitza eskuratzea parke publikoa handitzera begira, etxe bizitzak eskuratzeko eta gero kudeatzeko prozesua hobetzea, etxe bizitza hutsen erregistroa finkatzea, alokairu poltsa hobetzea eta handitzea. Eskaria. Alokairuko etxe bizitza eskuragarria eskuratzeko aukera izan dezaketen herritarrak berriro definitzea. Adjudikazio sistema berrikustea. Etxe bizitza sistema hobetzeko zeharkako baliabideak. Etxe bizitza behatokia diseinatzea eta abian jartzea. Informazio aholkularitza eta bitartekaritza zerbitzua. Errentamenduko kontratuen erregistroa hobetzea. Etxe bizitza edukitzaile handien erregistroa. Ikuskapen eta kontrol mekanismoak zabaltzea. Gobernantza. Nafarroako etxe bizitza kontseiluaren bilakaera. Udal batzordearen eraketa. Informazio gehiago etxebizitza.nafarroa.eus edo mercadotensionado@navarra.es. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Navarra, una forma de funcionar. Nafarroa, gauzak egiteko dugun modua.